esan duzu bentadezera, zeu bere bentadezera. Ni monjatara. Eta orduan bentadesen fraiek eta monjak egoten ziren. Bai. Biek, banan. Ni fraidetara bilera. Bai. Bai, okarra gazi zen. Hermanos de la... Ze kongregaziñoko izeten ziren? Pablo kio izena, fraide batek. Hermanos de la... eso, cristiana. Hola, pabero txukitzen zen, zurie, Pedro. Bai, kurtzea hor. Hola, kurtzea zen okien. Kurtzea bai, ez da pabero txuk. Monja de la compasión. Bai. De la compasión. Leheneko sartute atzaldetan eta sartze giren eskolara bakizu sartu barru eta zuturi parata zer karasol kantare dituzu. Beso hau egin mintxe karasol kantare dituzkuna. Itxeguria bai. Hori derrigorra izeten zen, da? Hori itxeguria baino importantea. Fraide kontra ez dagote zer bere. Ez. Fraidek eta monjak. Hairi pasaitu zen, eskola eta zirikatzi. Bai, beste batzuk egin dut, ez da? Eta eskolara zetorten zinen, goizen eta gero arratsaldeen barriro, eguerdin etxera joten zinen? Bai. Jaten etxera joten zinen orduan? Bai. Joat, etorri. Bai, bueno, zuok aina zau berez tozue aukita. Ze beste batzuk igual hotzaratzu ez etorten ziren... Bai.